Bai, egia esan, beti gustatzen zaigu etxera bueltatzea, ez? Horregatik aukeratu dut hemen bizitzea. Baina, deneti behar dugu, ez? Azkenean abenturak egiten nik nire piraguakin beti mendian, eta gustatzen zaiten, ni itxasokoa naiz, eta beti etxera bueltatzea, gozada da. Erroak Donostian ditu Mikel Sarasolak, baina alduen guztietan piraguaren aitzakian herrialde eta erreka ezberdinak ezagutzea du gustoko. Oraingo honetan berriz ere Nepalera itzuli da, eta hango paisaia eta ibaiez gain, hango jendearen irrifarreak harrapatu du. Bai, jendia oso behartsua da, baina ohituta dauderla bizitzea, daukaten gutxiakin ondo bizitzen, eta gustora eta pozik bizi dira, ez? Hori da azkenean asko betetzen zaituen gauza bat ikustea, jendia hain behartsu izan da eta hain gauza gutxi izan da, zein zoriontsu diran ere, ez? Junla Karnali erreka sakratua izan da beraien helburua. Nepalen dauden 6.000 erreketatik Virginia den bakarra, presari gabeko alegia. Nepalgo gobernuak hanpresa egiteko asmoa du eta bertako herritarrak kontra azaldu dira. Sarasolaren espedizioak ere bat egin du aldarrikapen horrekin. Asoziazio piloa juntatu dira horren aurka borrokatzeko, eta asoziazio horien laguntza izan dugu bertara jun, grabatu eta erakusteko zer galduko dan azkenean presa egiten badute, ez? Eta orduan, egon da talde handi bat gure atzean dena antolatzen laguntzen eta logistika guztia prestatzen laguntzen. Eta horrek asko lagundu dugu, bestela oso zaila delako olako tokitara jutia. An ezagutu zuen lehendabizikoz Nepal eta Junla Karnali erreka Mikel Sarasolak. Oraingo honetan ordea, orduan baino askoz gorago ekin diote errekari. Duela 20 urte Estatu Batuetako espedizio batek egindako jaitsiera errepikatzea zen asmoa. Eta esaten zuten hau izan zela beraientzat gogorrena eta arriskutsuena, ez? Eta orduan izan da, espedizio bat beti egon dela piraguista askoren buruan. Eta orduan nik, nire buruari esan nion horre itzuli behar nintzara, zen ezagutu nahi nula goiko zati hori, ez? Hain potentia zen zati hori. Eta 2 urte ondoren lortu dugu taldia osatzea, eta bertara jungea. Aniol Serrasols katalanak, Todd Wells estatubatuarrak eta Surjan Tamang Nepalgo kaiakistak osatu dute espedizioa. Bertako kaiakista bat taldean izateak ate mordoa ireki dizkie. Eta gero Nepalia azkenean behar genulako norbait inguruan ondo mugitzea, ez? Azkenean oso zaila da olako espedizio bat antolatzea, gauza asko hartu behar dira kontuan, hegazkinak hartu behar dira, porteatzaileak hartu behar dira, jakak alokatu behar dituzu, alojamenduak lortu behar dituzu, eta gero ere egin da jendeakin asko interakzionatu, ez? Ulertu ondo jendeak, zer sensazio dauzkan eta nola bizi diran inguru hortan, ez? Eta orduan, beraiekin komunikatu ahal izateko, bertako bat izatea baino beto ez dago. Hasiera batean egun gehiagoko lana aurreikusten zuten arren, 8 egunean osatu zuten 300 kilometroko bidea. Beraien piraguen barruan eraman zuten biziraupenerako beharrezko guztia. Gu planteatu genuen pare bat asteko jaitsiera, ez? Azkenean 300 kilometro dira, desnibel oso handia, 3.700 metrotan hasi ginen piraguan ibiltzen eta 400 metroraino jaisten ginean, ez? Egia da, gero behin ibaian sartu ginenean, ibaia zijoala oso handia, ez da, zijoan kaudal perfektuan olako jetxera bat egiteko. Orduan oso azkar jun ginen, taldiak oso ondo funtzionatu zuen, hartu genuen oso erritmo ona, eta lortu genuen azkenean ibai guztia 8 egunetan egitea. Adibidez goiko zatian hori da beldur gehien ematen zuna, zuzaude 3.000 eta piko metrotan baiara batian sartuta, baina ondoko bi mendiak 6.000-tik pasatzen dira, ez? Orduan, edozein gauza gertatuz gero, ez dago inungo biderikan, ez dago inungo irtenbiderik, ibaia ez bada. Baina gu ere egia da oso ohituta gaudela azkenean ibaian bertatik lineak ikustera, ez? Orduan,
bai, zailtasun handiko ibaietan ere lortzen dugu linea nahiko ondo asmatzea eta ez gera gehiegi atera behar izaten. Bueno, txikitatik amesten duzun espedizio horietako bat, ez? Azkenean oso toki urrunean, oso logistika zailekin, oso ur laster zailekin, kainoi oso sakonetan sartuta, paisaia oso politekin. Bueno, azkenean amesten dugu moduko espedizio bat, ez? Ez dakit hoberena politena edo azkenean ez da izan lehenengo deszentsua ez da, ordek ere pixka eta askotan laguntzen dizu. Baina, bueno, espedizio bakoitza beria dauka, eta hau egia da oso osoa izan dela eta oso aberasgarria. Errekak, herrialdeak eta esperientziak pilatuz dijoa Mikel Sarasola eta oraindik ere amets mordoa ditu betetzeke. Bueno, aukera asko, ez? Azkenean, ibai asko daude munduan zehar eta, bueno, niri ere denbora bukatzen ari zait, ez? Zaila daren maila mantentzia, ez? Ni, bueno, lortzen ari naiz eta gogoa dauzka gauza asko egiteko, baina badakit ere, ez dagoela, muga bat daukala guzti honek, ez? Eta aprobetxatu nahi duela ahalik eta gehiena, amets ahalik eta gehienak betetzeko.